Eta orain, ometeperagoaz, baina ometepe baino, jun baino lehenago, eta manau atxen utzi baino lehenago, azkenengo egunean, lehenengo egunean izan zen, lehenengo egunean, egon ginen Silvia Altamiranokin. Silvia Altamirano da Hotel Los Robleseko sukaldaria. Emakume bat, sukaldari frantses batekin ikasi zuena, baina aurrena bere amonakin eta ikusten zitzaion bizi egiten zuela sukaldea. Horrei, nik uste dut emakume hori, berea raseta jan genituena dana zoragarri zegoen, baina ikusten zitzaion gozatu egiten zuela. Sukaldea eta hitz egiten, gozatu egiten zuen. Eta bere errezeta prestatuko dugu. Hau da, gazta frigitua, handaukate gazta bat erabiltzen dute behiana, eta da hemengo gazta freskoan antzekoa, baina lehorragoa, baite dute gazta hau frigitu, eta ero asko daude tostoiak. Tostoia zer dira? Hau da banana arra, esan dezagun, banana berdea, eta hau gordinik ez da jaten. Hau imar da frigitu. Hau ingo du frigitu, bi aldiz frigitzen da, aurrenekoa oliotan, buelta eta buelta, gero atara, gero egiten dute zerbait plastiko batekin zerbait azpian jarrita zapaldu egiten dute ondo, eta behin zapalduta dagoela berriro frigitzen dute. Orduan geratzen da holan irikia bezala, holako kurruskari moduan gogortuta, eta horren gainean jarriko digu gazta frigituta, gazta frigitu ingo dugula. Gero, lagungarri moduan erabate zituen, babarrunak, lehen erabilitugun berdinak, hau da duela baratxuriarekin eta urarekin egosita bakarrik, honekin pure bat egiten dute, eta ateratzen dute gaztarekin nahaztuta. Bi aukera dauzkazu. Ero purean gainean, Silbiak aterazigun, purean gainean birrinduta, eta ero hortik hartzen duzu, ero beste jatetxe batean ateraziguten, gazta aparte, purea zegoen hemen, gazta aparte, eta gazta gero zeneukan aukera gainean botatzeko, ero ogiakin hartzen zenuen, gazta bota eta jateko. Zoragarria. Eta gero, honen lagungarri joa baita, piko de gallo. Piko de gallo, oiar muturra, izango zen, da azkenean tomateak, ingo itxugula zuritu, eskaldatu du zuritu, piper berdea, kipula, jalapeño puntatxoa, pipermin punta bat, jarriko dugu bizi puntu bat, eta ero limoi zukua, ero ospina erabiltzen dute baita. Hori dena ondo naztu, eta jan. Zoragarria. Platanoa holan tostoiak jan ditugu, han ere, ia egunero ez noa esaten, baina pila bat. Eta daude tostoian, ero bestela egiten zuten baita, beste bazala, fin moztuta, eta ez da, frigituta chipsak izango ziren, patata chipsak antzeko olako zerbait, baina bananarekin egin da. Eta nik ez da, hori olabean lehortuta, nik uste dut frigitu egin dituztela. Baina ura gozoa zegoen. Baita, oso gozoa. Eta handana da plater bakarra. Eskatzen dizu edo zer, eta dira olako balenata dizudan bandeja modukoa, baina daukazu beti gaio pinto aixkina batean, gero platano frigitua, gero daukazu aragia, normalian bori lehen zain zuen, txerria o txala, res handitze diotena, egi esan hango behiak oso argala daude, oso argalak, saldiak gehiago. Eta behia dauzkate hauek Indian dauden behi horiek dago mokorra daukatenak, holako behiak, zehantza, Europearra juntzinean ara, hemengo behiak ez zuten hiliten ziren, ez zuten irauten, hango ezetasuna, beroa ero, eta ez zuten irauten. Ure irekiten, eta bakizue, tomateak eskaldatzeko, segundu batzuk. Aitorren esanetan hiru, nik eixo utziko. Urotza eukin da, berdin da. Urotzakin gero zeitio mozten da. Parritxo! Ezin dio grabatu honi, norbaitek. Ometepera, goaz. Ometepe irla. Hau dago, kozibalka lakuan, eta lasterketa hor zan. Azkenean deitzen zen fuego y agua lasterketa, eta ometepe dauzka oso kuriosoa da. Bizumendi dauzka. Izango zen, neska baten titizorroa izango basan moduan gora behira. Baina hori, puntxa bat, gero lan erdian olako zubitxo bat, beste irlakin lotzen du, eta beste puntxa bat. Eta gutxora, idea bat iteko, Bate dauzka, volkan maderaz dauzka 1400 metro ero, eta ez dira da Concepción. Eta Concepción dauzka 1600 metro ero itxasoaren mailatik. Ordan, zeitun gorantza. Eta dana oiana ingurua oso polita benetan, lakua ere, gujun ginenan, karo,
kriston beroa, eta kamaraketan ikinio, galdetu genion Javierri, gure gidari, bainatzea, eta oso hotza dago. Oso hotza, orain ezin da bainatu, eta lakukoa oso hotza dago. Eta oso hotza, eta ze temperatura, 26-27 gradu. 26 gradu, bitxiseposua, zertzan hori. Sartzen ginen da, guko ginen behar duen horako flotadorotxe bat olan hemen, etzan da olan egoteko, eta siesta botatzeko moduan, Ura, berua ez, urrengua. Eta itxasoan bainatu ginen, da itxasoan beste horren beste, ez da, eta 8 gradutan zenbatien zen, hori ez da, hori, ni dakidan herri bateko piztina txiki umena temperatura hortan egoten da, eta hori bakizu zen egoten da berua, dano dakizua. Bueno, tomateak eskaldatuta, eta hau, pausu hau enuen ikusi, baina jan nuenean, hau probatu nuenean, zurituta zeudela irutiu zitzaidan. Baina ez da konstantzen ezer, momentu batzen zuritzea. Eta hori bai garrantzitsua dana, beti gero urrotzetan sartzea. Hola niten duguna, egosketan moztu. Bueno, bajun ginen, lasterketa eguna iritsi zen azkenean, 104 kilometro ziren, eta, bezperan hitz egitean Gerarrekin, Gerar da antolatzen zuena, Costa Ricakoa zen bera, hitz egiten dut Central Americana izango da zuten bezala, eta txipoa pizkat azaldu zigun lasterketan nola izango zen, eta esan zuen, eta aurrenekoak zenbat denboran ibiliko dira, gutxi horrela. Nik Alberto hori esan nion, nik uste 14-15 ordutan ibiliko naizela da. Aurrenekoak 20 ordu. 20 ordu? Hone behiratu ziaten nik kamarak dana esan da, 20 ordu? Eta nizun, ostra, oso teknikoa da, sumendiak bakoitza 2 aldiz igo behar zen, bateaz izan erditik, sumendi bat igo, jetxi, buelta eman beste sumendian bestaldera, igo, jetxi, beste sumendia segon tokira pasaz, Concepción zegoena, eta ura ere Concepción 2 aldiz igo behar zen. Oso teknikoa da, zuaitzak, adarrak, lokatza, bezperan euria bota zuen gau guztien zehar, baina kriston txaparra da, eta ni beldurtuta, gatu nintzen da, goizeko 4:00 hasi zen lasterketa, hondartzatetik hasten ginen, da, hasieran, maila handiegirik egia esan, eta hasieran joan nintzen bakarrik, lasai, eta aurreneko sumendia gora igo, nahiko askarri go nuen, eta goian zegoen antolakuntzako bat, gauan nintzuten allo, pixkate markatzen da hori, eta eguna onda zemuz hemen, hotza, izerdi patzetan da, hotza eta tipua forro polar bat egin, eta nizu, baina, unik, oitxura, azkenean beraiek ez dango temperatura, eta, jetxin nintzen, dena oso ondo markauta, bakizue, 50 metro ero zinta bat jakiteko lasterketa horietan, guk ez dakik unundi dan, urtean jartze izki dute, zinta batzu zintzilik oten dienak, eta horrei jarraituz, bakigu ibilbidean undi den gutxi gora bera, ez? Horre jarraitzen, sumenditik dana oso ondo markauta, zinta pila bat oso ondo, iristen naiz bera, eta behian zegoen San Juan o San Pedro erreolako bat, santu baten izena, naiz boratzen zizan. Iristen naiz eta zinta batean zegoen errepide bat, alde batea eta bestea, holan errepidea, herriko errepidea, baina ez zegoen asfaltatu ez ezer, eta ez zegoen markarik, hoi bara, eskerretara bota, ordu erdi eskerretarantzako horrika, ezerrez, ez da izango hemendik. Bota bestaldera, beste, ez da inoen junitzen beste, 2-3 kilometro alde batea, eta beste ezerrez. Galdetu herrian da izu, eta hemen dira esterketa ama dagoen ero bakizu eta. Ez dakigu. Bestaldera bota nuen berriro, eta galdetu bati, eta esan nion izu, eta bakizu zerbait San Juanen ero horre, Elizan ero badago zerbait montauta. Bueltatzen naiz, eta herria ez da herria, zen etxola batzuk. Eta nik herria pasa, segi aurrera, segi pista batetik, eta 2 kilometroen azkenean galdetu nion baserritar batia izu. San Juan herria nunda, ez horratzen utzi duzun hori da. Eta Eliza bertan, bueltatzera, eta ortoapan nintzen beste bi korrikalarikin, aiziela egiten 50 kilometroko lasterketan, ni unekoa, beraie 50-koa. Eta beraieke, galduta, etzekitela nun zan, ez da izer, kontua da, baina uste gu hemen direla, aurrera bota zuten da nik, baina ura behar nuen. Eta horre, anuagunea o abitoiamentoa zegoen herri hortan. Bueltatzen naiz herria, eta orduan ikuste ditut antolakuntzakoak montatzen markak eta markatzen desate. ¿Y usted de dónde viene? ¿Usted de dónde viene? Pues de la carrera, hor goitik.
Eta oraindik, uste genuen ordu bete berandu pasako zinetela hemendik eta ez da izer. Vale, eta anoagunea ez da iritsi oraindik. Vale, lasterketa norantza da, arantza, oso ondo, agur. Baina neukan, bueno. Eta berakoan hor, belaunak eman zidan, abixun batero da, bueno, kasu gehiagin nion egin. Apatean hasi zean mina egiten belauna, bina zista batzuk ematen ipurdian, eta ja, neukan azarreakin gainean. Ze azkenean, banoala, antolakuntzakoak aurkitu nituan, areaka kotxean topera juten, eta urakin da hori, eta niri bidean gelditu, eman ziaten ur pixkat eta hori. Eta nila negoen, bueno, sarre batekin gainean aurretik eramango nituela. Eta mina hasi zala eta hori, eta boixe, gutxi gora era, 35 kilometroan ero, nire GPS-ean 41 markatzen zituenean, besteak baino 6 kilometro gehiago nean mazkin, lehengo noala, bigarren uste dute ordu eta pikura joan, eta buruak ezetz esan zidan, eta nahiko hori min pixka neukala. Eta gero esaten, gero bi aste barru beste bat daukat. Gero beste, lasterketa den euskala hor segidan, eta zen, hemen izorratuko naiz, eta zen, popatik hartzea. Hartu nintzen, lakoen ez da izu behar esatez, baino hotz batek agian, beste, baina, karo, han baino hotzik ez da, han uretan sartzen eta kanpoan baino bero gehiago egiten. Eta zerrez, eta lasterketa utzi, no? Triste, baina, nuken azarre bat gainean, azkenean, takit, zure aldetik dana ondo jun, eta, antolakuntzakoak, ez zuten uste hain askar jungo ginenik, eta ez ginen, nik, egia esan, gaur egungo nire maila, ez da garai batekoa, eta ez dut uste oso askar junitzen, baina, beraien kalkuluen arabera askarrei junitzen, da, ez da arrazoia. Normalean, lasterketa hauetan, bezperatik komeni izaten da, izatea. Inbar dudana, jarriko ditut, banana frigitzen, ze honek bere denpora darama, ekilore olio pixkatekin, han ez da egite, ekilorea o palma olioa, zera biltzen duten. Hemen palma oliorik ez daukagunez, ekilore olioarekin. Gutxi gora era hori behatz batero alturan. Eta hor, frigituko dugu, aurrena bananak, behin, gero zapalduko ditugu, eta gero berriro. Eta gero gazta beste sartai batean, baita olio hola mordoskarekin, frigituko dugu. Bagarrunekin pure bat ingo dugu, eta listo. Horko bigarren eta azken errezeta. Arraia, bazegon toki guztietan zebitxea nijan izan duen. Zebitxea da, gizu dela arrai gordina, geroan martorriakin da prestate dute, gero kipula pixkat, lima ero botatzen diote, beti limoia ero lima, azido bat. Eta gozua, zebitxean nijan izan dituenak, olagarroan ajan nuen bat, oso gozua. Eta beste bat ez da irango arrai arraro bat, ez da izin zan. Izen arraroa zukan. Nik juten nintzen toki guztietara, aurrena itxoin nintzen nuen besteak zer eskatzen zuten, da ero nik zerbait ezberdin eskatzen nuen, azkenean ikusteko, zer zegoenan. Baina, gozatu hartu duen. Berotu ere bai, Berotu ere bai. Eta, platanoa, banana berdea, gordinik ez jan inoiz. Hau, gordinik ezin da jan, hau, kozinatu inbar da beti. Hemen batek galdetu du, hau nola jaten da, hau inbardana holan pusketa loditan moztu, eta ero, frigitu. Perua. Eta oso ohikoa den zerbait da. Hango sukaldaritzan da. Plátano macho o plátano verde. Ez maduro. Eta hau berei emozten dute. Gutxi gora era. Horrelako pusketak. Eta gero zapaldu egiten dituzte. Bigarren frigitu aldea baino lehenago. Pare bat ingutxut. Sartaian sartzen direnak. Bauzkagunez. Hauek aurkitzeko, egunen batean nahi baduzu egin. Normalian, lokutoriotan da olako tokitan izaten dituzte. Holan Ego Amerikar janaria egoten da olako tokitan da izate dituzte. Nik horre Durangon pare balekuero kontrolauta dauzkat. Eta ez da nik ez dakit, zuen herriko
fruta dendakoa galdetzen bai jozue, seguru momentuan ez duela izango, baina egun batetik bestera lortzeko aukera izango gula. Eta hemen indituguk, Maduro zen su gloria, nola zan egin genduen olako errezetan bat baita. Hauekin da postrea daude eta pila daude errezetak. Hola noi. Frigitzera jarri, eta ero buelta emango diego, behin alde bat gorritu danean buelta eman, bestea gorritu eta ero kanpora atera. Zapaldu eta listo. Berriro frigitu. Eta hau ere, ez dakit, gozaltzeko ez da, baina afaltzeko eta bazkaltzeko egunero jangen duen. Eta ometepetik, behin ometepeko gure abentura bukatu zanean, gerturatu ginen herri zoragarri batera. San Juan del Sur, ez, Alberto? San Juan del Sur. Horako kostaldeko hiri polit bat, oso polita. Gure Donostiko Kontxan antza dauka, holako bere hondartza da, hemengo bezala, ilargi erdi bat izango bazan bezala, eta benetan herri polita, bueno, ez da espero dute han errespetatzea ero, baina etxeak egiten ari dira asko azkenean bakizue turismoa, dirua da, eta oin bertan, oiana bertan daukazu, ez daude etxe gehiegi, oiana bertan dago, baina pixkanaka etxeak egiten ari dira, eta bueno, gure zuzendari jauna iaz egon zanan, ikusten pixkate nun grabatu eta hori, eta iaztik aurtena ikusi du etxeak indituztela. Eta bueno, espero gehiagira eskutea, eta leku hori errespetatzea, esan natura eta itxasoa bat egiten dute, eta oso gomendagarrian surf eta egiteko, niko toki turistikoa da, jendea surf egitera juten da bertara, eta polita, oso polita, gainera gero intziguten ibilbide bat itxasontzian, eta aukera izan nuen baita bainitxu bat hartzeko, eta horrela bizi alda, hemen ere, euskara, kejatzen esertaz. Niretzat aukeran, bero gehi egiten duen. Niretzat aukeran, bero gehi. Bueno, nik uste dut hau, oin gatza botako diot, eta limoi zukua ero ospina. Oliorik ez zeukan, olioa, nik ikusi nuen, oliorik zitzaidan iritzi, bakarrik gaina berak esan zian hori. Ospina botatzen ziola, eta nahiko bizia da, hau utziko du hemen oin ontzen, eta gero erabiliko du. Bien bitartean, bakizu hor daude gure platanoa frigitzen, eta falta zaiguna da bakarrik, ez dio botar jalapeñoa. Jalapeñoa guain, pikante puntu bat. Gehi ez bota, holako gauzak hiltze ituzenen, eta, bueno, hasitan dago hemen bizitasun guztia, ondo kendu hasiak, eta honek emango dio, ero gehien gustatzen zaigun, putxu bizioi, nire gustatzen zaitu, pikantea. Ez dugu, dira, nik uste nuen pikantea gehiago jango nuela, aukera emate dizute, saltza ezberdinak eta daudean, plan pikanteak eta ero ondoan jartze dizkizute mailan botatzeko, baina ezken nitu nolan janari pikanteak esateko, ezken nituen jan, Vale, a ber, zer musta den. Pixka gehiago niokan honek. Frigitzen jumar dute. Hau bai. Eta ero, egon naiz pixka donan ikusten batzuk ite dutena, plastikozko poltza bat ero hartu, ez itxasteko, eta ero horrekin zapaldu. Eta holan ez zaizu pegatzen. Ina aldituzu honek izosteko erabiltzen dien boltzak ero, holako baten eskua sartu, eta horrekin zapaldu, ero hor barruan sartu eta zapaldu. Baina bai inbardana hori da, zapaldu inbardira, eta gero behin zapalduta bukatu egitea. Honek bere denbora behar du, hauek gogorra daude. Beste bat.
Eta gu gaur daukagun hemen da txorienen behintzat, han egiten zuen beroan antzekoa, ezetasun gutxiagokin, baina beroa antzekoa. Ematen du bertan gaudela, Eta gero paperetara, eta behar da noski, olioa, gehiagizko olioa kentzeko. Bale, alde batetik hori, bestetik hori, eta oin ingo duguna da, purea. Eta hau da, azkenean, esan dakoa, babarrunak, baratxuri atal bat, eta ura. Egozi, eta listo. Ura, ez diot dana botako, oin bakarri babarrunak, eta gero, loditasunan arabera, baina pure antzeko bat ateatzen da, pure antzeko bat, eta oso goxua da, gero egiten dutena berotu aldi bat eman sartai batean, olapiko batean, eta oso gozoa gaztarekin. Eta betu, inoiz izitzaigun burura etorriko babarrunak gaztarekin jatea. Nik ikusi nuenean, aurreneko aldiz, zer dago? Eta erra, oso goxua. Etxean, espadukazu olakorik, turmisakin, berdin. Oin izardia botatzea. Torre zanean gaina, gero egin genion sukaldari honi entrevista eta gaixua. Sukaldetik atera berria zegoen, izardi patzetan, urduritasuna. Gero bertan egiten zuen beroa, eta ez da izer. Ondo moldatu zen, oso jatorra, esate zuen, bera lehenengo etxean hasi zala, bera amonakin sukaldean, eta ero, jauntxo, batzuen, jende diruduna suposatzea duz, batzuen etxean ibili zala beraiei kozinatzen, gustatu izitzaiela, eta beraie ziren hotel hoien jabeak ero, eta esan ziotela berra animatuko zen hotelean beraien dago lan egitera, eta han zen gustura, eta esponja bat, komentatzen zinean, errezetan gu nola egiten genuen, da ez da izer, eta tipak adi haitzen zizun, eta ikusten zitzaion, bizi egiten zuela, bizi egiten zuen benetan. Baingo duna, utxia zue, hau, purea ondo iragazten dana, gero, bananak, behin, egin da euskadanean, kanporatako ditut, zapaltzen nola erakutziko izuen nola zapaldu, berriro frigituko ditugu, eta gazta frigitzen da jungo gara, ze bestela, ordu betea zeitu junbar zego guri. Hemen harrapatzen azue, teknika oso erraza da. Behin frigituta dodenean, film transparentia olako papela jarri, eta gero, zapaldu, eskuekin. Erretzen bazarete, sartai batekin, ero zerbaitekin, hau berua daude, Eta gero, berriro frigitzen jarri. Uste duzue? Ez dauka inungo misterioik. Eta horre ja, behin frigituta dodera, egin da izango genituen. Hau atzera. Eta hemen beste sartai hontan, jungo naizen egiten da, oin gazta frigitzen. Buelta emango diet. Eta hau geratzen dira kurruskari moduan, gogortu ingo dira, ondo frigituta, kurruskari geratuko dira. Eta hemen gaztaia berdin, ingo duna da. Lauki batzuk, utxuera oinontakoak erolan. Eta bere, frigitu. 5 bat jarriko ditut, 6, danak ingo ditut. Tak, tak, tak. Nahi baduzu etapa ero jarri, ez salto egiteko, OB. Bestela, txarribo da izango ditugu hemen. Urea badago, berotu indut hemen, eukindu pixat irakiten, eta hau badaukagu. Olio pixka bota diot. Azkenian, pikode gaioari olio pixkat eta nik uste dut olan gozatu indudala. Berrez, ez zeukan, baina. Eta, hau alde batera, gero behar dudana da, birrinduta gainetik botatzeko gaztari. Baina horrena, frigituko ditut ondo bananak, eta gazta. Ja, dagoeneko hemen gazta usai frigitu erra daukau. Eta, ikuste duzue, sustantziko plateara egite zituzten, garai hartan. Garai hartan, ez toki hartan dituzte gaur egun, oraindik. Azkenean, hemen bakarrik nahi duguna gorritu bat ematea, eta bestaldea barrukoa berotzea. Eta nik uste dut, abona, eta hauek, tostoi hauek,
Klak. Baduela. Bat. Bi. Garrantzitsua gero zurgatzean ondo, Ze honek txupatzen du orduan papelean pixkatu uztea ona komenigarria da. Bat. Gazta honekin ez da inolateako zaidan, ze ez da saltzen duten gazta hau antzekoa da. Eta inolateako zaidan. Baina, bueno, ideia gutxi gorera hartu duzu, Eta nik uste dut, nundi doan badakizuela. Bueno, a ver. Zer daukagun hemen. Bere esan gorritu iten zan, baina, bueno, hemen gu txarriboda elegante bat eiken nahi gata. Silvia, esta no es tu receta, Esto es una chapuza mía. Lasai, parkau, Berez, hola geratu behar zan. Hori hemen dagoena, gaztan gainean izan behar zan. Hola gutxi gora bera. Baina, guk ez dauzkagu hemen osagaiak, eta, begira, ingo duana da, banan montatzen jungo naiz. Hau bestela, gazta gabe geratuko naiz, eta ez dut hori nahi. Bat. Bi. A ver, ze kolore daukan honek, ez dauka. Ez dana sartaian geratu da. Geldior. Kombinazioa oso goxua da, Bueno, ideia bat egiteko, holako zerbait izango zen. Nidakinan batek akatuko nago ikusten duenean, Baina, hori geroxo izango da, Eta bain izango zena, bueno. Lehenengo. Pico de gallo. Hemen. Erdian. Katilu batean. Holaxe. Martorria botatzen diote batzuk. Eta eroin, tostoiak. Gaztarekin. Gazta frejituarekin. Hau, holan. Iepa. Holan. Eta tokiain. Beste bat atorrela. Hau. Eta azken hemen kontrastea, gazta Nikolan gatz puntu bat dauka. Eta bestea... Eta platanoi ezaio gatzi bota behar, Beste katilu bat. Eta horrengo duna, katilu bat. Hemen txe. Hemen, botako du gure babarrun purea. Eta gazta pixkat birrinduta gainean. Baina esate izan, nik hau probatu nuen beste toki batean, gazta aparte zegoen iskina batean, Hau, eta oin. Tak. Babarruna gaztakin oso asmakizun ona. Hori nik inbar dut etxean proban bat, eta nik uste dut zerbait ikusgarriatako dela. Baina gaurkoz, hemen daukazue, Silvian omenez egindako Nikaraguar platerro. Ea probatzen guaz. Holako bat hartuko dut. Zagukero beharko dut. Orduan, hau izaten dana da, harriko diot, hau eri, pixkat horrela, bota gainean. Aero. Oso kombinazio gozu bat edatzen da. Tostoia, banana, gazta, pico de gallo. Eta, hau beste batean atea zizkiuten talo batzuk. Hemengo taloak hartu irinena betikoak. Eta
hartzen zen horrela, ero holan gainean jarri, gaztakin, ero gaztazu botatzen zeinen nahi zenean guztia. Eta kombinazio hori dago, zoragarria. Oso ona dena, ni benetan, hango sukaldaritzaz eta Nikaraguataz erabat maite minduta etorri naiz, beraz bakizue, komendatzen zizue, bertara jutea. Gu bentsat laburpena guaz.